Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki, jauna. Kristo erruki. Erruki, jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak parkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz, jainko ahal guztidun beti erekoa. Sendotu gugan, sinismena, esperantza eta maitasuna. Eta egizu, hitzematen diguzuna lortu ahal izateko, maita ditzagula zuk aginduak. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. San Pablo apostoluak erromatarrei, senideok, nere iritzian, oraingo nekelanak ezer gutxi dira, gero gugan azalduko den aintzaren aldean. Izadia bera ere zai dago, jangoikoaren seme alaben agerkunde beteari itxoiten. Hutsaren menpeko egina bai dago, ez ordea bere nahiez, menperatu zuen arengatik baizik. Baina beti ere, izadiak berak badu itxaropen ustelkeriaren morrontzatik aterata, jangoikoaren seme alaben aintzazko askatasunera iritsiko dela. Badakigu jakin ere, izadi osoa, orain arte, erdiminez eta intzirika dagoela. Eta ez gura bakarrik, bai gu ere. Espiritua lehen doai bezala daukagunok intziriz gaude gure barruan. Noiz jangoikoaren seme alaba izango, noiz gure gorputza salbatuko. Salbatua gaude itxaropenean ordea, baina ikusten den itxaropena, ez da itxaropena. Izan ere, ikusten dena nola itxaron. Eta ikusten ez duguna itxaroten dugularik, iraupenez itxaroten dugu. Jaunak esana. Erantzun salmoa. Gurekin haundikiro jokatu da jauna. Jaunak sioko atxilotuak erakartzean, bageunden ametsantzean. Gurekin haundikiro jokatu da jauna. Orduan bete zitzaigun hau aparrez, gure mingaina goratzarrez. Gurekin haundikiro jauna. Jauna zuekin, Jesu Kristoen evangelioa San Lukasen liburutik. Aldiatan Jesus honela mintzatu zen. Zeren antzekoa da jainkoaren erreinua. Zeren iduriko egingo dut. Mostaza haziaren antzekoa da. Gizon batek bere baratzan ereiten du. Hazten da eta zuhaitz egiten. Eta txoriek haren adarretan egiten dute kabia. Eta honela zioen gainera. Zeren iduriko egingo dut jainkoaren erreinua. Orantzaren antzekoa da.
emakume batek hartu eta 3 lakari irinetan sartzen du, eta orantzak ore guztia arrotzen du. Jaunak esana. Mentalidade guztietan esan genezake, baina oso bereziki ekialdekotan handitasuna, erregetza, halako boterea adierazteko batez ere kanpoko itxurari erreparatzen zitzaion. Gauza handiak, gauza garestiak, gauza importanteak, gauza harrigarriak, nola baitere halako lilura edo halako efektua eragina edukitzeko besteengan. Edo etxearen bidez, arroparen bidez, ejerzituaren bidez, modu horietan, baina beti halako handitasunez adierazi nahi izaten zen pertsona batek edo talde batek zuen boterea. Jesusengan ikusten dugu ez dela inondik ere hola. Pertsonalki bere handitasuna erakusten du humiltasunean, pobrezian, txikienak, behartsuenak, baztertuenak onartzean. Baina aldi berean ohartzen ziren askozaz ere handiagoa zela. Bere aurretik ere Joan Bataiatzailearen kasua oso antzekoa da. Bere arropak ziren abereen larruak, bere jakiak arkitzen zituenak, mantxin saltoak, eztiak, basamortuan arkitzen zuena, eta bere bizi modua kobazulotan eta lo egitea. Baino aldi berean beste handizki horien baino itzal handiagoa zuen. Eta Jesusen kasuan gauza bera gertatzen da. Modu pobrean bizituz, modu pobrean jantziz, modu sentzilloan otorduak eginez, bere apostoluak pertsonarik sentzilloenak eta aukeratuz, baino aldi berean bestek baino askozaz ere handiagoak zela demostratzen zuen. Bere handitasun hori ez zuen kanpoko itxurarengan nola baitere oinarritu behar. Horregatik, baita ere Jesusek erakusten digu, bere biziarekin, estalpe batean jaioz, abere artean, horrek asko esan nahi du, baino gero bere biziarekin erakusteaz aparte, baita ere jartzen dizkigu halako ejempluak. Jaungoikoaren erreinua aipatzen du Jesusek askotan. Esan genezake, bere predikuaren helburu nagusia hoixe izan daitekela. Jaungoikoaren erreinua. Bere parabola asko hortara dijoaz. Eta nola baitere argi ditzazkegu jaungoikoaren erreinuaren ezaugarriak. Ez parabola bakarrean, baizik eta denak irakurriz, hausnartuz, ikusten dugu jaungoikoaren erreinuan errukia dela nagusi. Ez zigorra, jende askok garai hartan eta gure garaietan ere bai boteretsu askok boterea bere ahalmena modu hortan adierazina izaten zuten. Zigortuz, Jesusek erakusten digu errukituz, askozaz ere ahalmen handiagoa adierazten dela. Eta jaungoikoaren erreinuak konparatzeko, errukiaz aparte, gauza sentzilloak, gauza txikiak, baino gero askozaz ere handiago bilakatzen direnak. Horregatik, gaurkoan eta bestetan ere aipatu izan du mostaza hazia, hazi txiki bat, baino gero arbola handi bat sortzen dena berarengandik. Horregatik, gauzarik handienak txikienetan arkitzen ditu jaungoikoak. Humilenetan, sentzilloenetan, horregatik jaungoikoaren erreinuan handikeriak, halako itxurakeriak, besteen gainetikan egon nahia, horietenak sobrante daude jaungoikoaren erreinuan. Jesusek erakusten baitigu kontrakoa. Pertsonaren autentizidadean, errukian, maitasunean, humiltasunean, harrera honean, virtuteetan, hor arkitzen degula benetan jaungoikoaren erreinua. Eta gero, erreinu hori, naiz eta kanpo
kanpotik ez hain boteretsua eman, askozaz ere eraginkorragoa dela erakusten digu Jesusek. Eskatzen digu bada, guk bila dezagula, berak eskatu digun bezala, jainkoaren erreinua eta bere justizia. Bere promesa baita, gaineko gauza guztiak gero berak emango dizkigula. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu bereziki sufritzen ari diren pertsona guztien alde jainkoak indarra eman dezaien eska dezaiogun jaunari. Eta gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santua bereziki Hilaria Zubieta, Inasio Gaztañaga, Josu Apezetxea, Inigo Olentzi eta Milagrosako intentzio bat. Jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten eska dezaiogun jaunari. Entzuna eta ona bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bedeinkatua zu jauna, zer lurren jainkoa, zure eskuz zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ogi hau, lurraren indarrak eta gizakiarenak sortua, hauxe egingo zaigu, biziaren ogi. Bedeinkatua zu jauna, zer lurren jainkoa, zure eskuz zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ardo hau, matxondoaren indarrak eta gizakiarenak sortua, hauxe egingo zaigu, betiko zorionaren edari. Senideok, egin dezagun otoitz guztiok batean Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Aita guztizona, begira zuri, jaun handi horri, ekarri dizkizugun doai hauei eta egizu, gure zerbitzuaren adierazpen den eskaintza hau irits dadila zugana, eta gores bezala zure izena, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzat, eskerrak jainkoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen, non nahi eta beti, zu guk beti guk zuri eskerrak ematean. Jauna, aita guztiz santu, jainkoiko guztidun beti ereko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Maitasunean elkarturik, haren eriotza ospatzen baidegu, fede biziz haren piztuera aitortzen, eta itxaropen sendoz, haren aintzazko etorrera itxaroten. Horregatik, santu eta ingeru guztiekin goresten zaitugu, beti eta beti abesten dizugula. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egintzazu bada ogi, santu ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odolku egin daitezen guretzat. Berak
saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala ogi hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok ontatik. Hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok ontatik. Hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure sarbitzari onartu gehituzulako eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango goan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta gizon guztiekin batean. Era berean izango goan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak, bereziki, Hilaria, Inasio, Josu, Inigo, Orentzi eta Milagrosako intentzioa, eta hildako guztiak ere harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun, Jangoikoaren ama Maria Virginia Doaksuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santu egin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jangoiko Alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak, aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emai duzu bakea gure egunotan. Zure errukiari eskerpekatutik garbi bizi gaitezen eta estuadietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, emaiozu pakea elkarri. Jangoikoaren bildotxa, Ona hemen, Jangoikoaren bildotxa munduko pekatuak kentzen duena zoriontsuak jaunaren maila deituak.
Egin dezagun otoituz. Jauna, gure fedearen sakramentu honek egin dezala gugan berak adierazten duena. Orain irudiz egiten duguna, gero egiaz eta bete-betean har dezagun. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna, zuekin. Da zure espirituarekin. Bedinka zaitzatela jainko guztiadunak aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren batean. Eskerra alborikoari. Eskerrik asko jauna,